Gauezkan errera igo naizenean lehengoen lekura. Gutunez argazkiz betea den kutsa ireki dut berriz. 10 urte nintuelarik lagunek kusiek amatxik, marrazkiak bakantzetatik idatziak zuen gandik. Gure bizipen eroenak zuekin iragan orenak, zuen hitzik ederenak ene parte direnak, itzaliko ez diren oroitzapenak. Astero gutunak barnategirako nolako lagunak, gure maite minen hitzozolinduak olakoak ginen. Ene amaren idazkera ezahantz miseak eda, sentidut bustirik maten